zapalkuntza eta gatazka ezagutu dituen generazio baten batekoa naiz. Izan gaitezen errealistak, eska dezagun ezinezkoak esan zuen generazio batekoa bai naiz ere. Ez doka mairu, haize, ufadekin, bestelako mundu batekin amestutakoa. Somos de una generación que creyó en que podíamos hacer posible aquellas cosas que parecen imposibles. Muchos de los objetivos que nos planteamos no los conseguimos. Bueno, no muchos, algunos no los conseguimos. Quedaron en el camino. Pero sobre todo tenemos que decir que seguimos adelante. Y seguimos adelante con esa fuerza y coraje que nos dio aquello que en este momento hablamos del factor de resiliencia. Teníamos la capacidad ante la adversidad de seguir para adelante. Y podemos decir que conseguimos muchos logros a nivel colectivo. Y también decir que teníamos curiosidad por aprender y mucha motivación con el tema del euskera. Y así transmitimos ilusión para vivir en euskera. Y en ese sentido, también lo que trabajamos es mucho a nivel de asambleas y métodos de autogestión. Métodos de autogestión, sobre todo para hacer la vida más justa para las personas. Y luego, muy importante, impulsamos los conceptos de justicia e igualdad. Conceptos que seguimos defendiendo hoy en día. Para nosotras y nosotros es muy importante la lucha que estamos llevando. Y hoy seguimos luchando, y seguimos luchando para la defensa de unas pensiones públicas dignas. Unas pensiones públicas dignas que no solamente para nuestras generaciones, sino también para las generaciones futuras. Y desde ahí queremos profundizar y debatir mucho y sobre todo trabajar por la soberanía, porque somos de la idea y así estamos defendiendo que las pensiones tenemos que decidir aquí y sobre todo tenemos que decidir aquí a fin de conseguir el bienestar y una vida digna para todas las personas. Y no quiero olvidar también que hemos trabajado para abrir camino en aquel trabajo que iniciaron nuestras predecesoras, mujeres, feministas, y hoy también para nosotras es muy importante seguir luchando para alcanzar un nivel de libertades que nos corresponden como colectivo. Bizi osoa daramagu ezinezkoak eskatzen, eta bapatean eta askotan lortzen dugu. Orduan gure lema izaten da beti eta izango da, ezina, ekinez, egina. Dena eginda eman omen zaion belaunaldi batekoa naiz ni. Paso egiten omen duen belaunaldia da gurea, eta gainera bizi dugun pandemia egoera honetan seinalatuak, errudunak, kriminalizatuak eta arduragabeak. Aurreko krisiaren ondorioak oraindik pairatzen ditugularik, datorren krisi sozial eta ekonomikoaren zama ere gure bizkar gainean jarri nahi dute. Baina ez gara gu erabakitzen ari krisi honen aurrean hartu diren neurriak, egiten ari diren kudeaketa eta egiten ari diren inbertsioak. Aurreko konfinamenduan zaintza sare komunitarioetan antolatu ginen gazteok. Gure ingurukoak zaintzen eta gure ingurukoen bizitzak sostengatzen eman genuen gure gogoa eta denbora. Krisia eta prekarietatea besterik ezagutu ez duen belaunaldi batekoa gara gu. Langabezia tasa altuak. Etxetik joatea ia amets bat da alokairuen prezio altuarekin. Ia ezinezkoa bihurtu da gure herrietan duintasunez bizi eta lan egitea. Eta horren kudeak eta ez dugu guk erabaki. Aukera daukagunetan, prekarietateari aurre egiteko antolatzen garen belaunaldia da gurea. Mugimendu feministara batu garenak seksualitate eta genero identitate askeagoak eraikitzeko. Planetaren zaintzarekin konprometitu garen belaunaldi bagara. Ikastetxeetan eta unibertsitateetan antolatzen garenak hezkuntza duinago baten alde. Gaztetxeetan antolatzen gara aisialdi alternatibak sortzeko eta kultur eredu alternatibak bultzatzeko. Hori erabakitzen dugu guk. Gure bizitzak askeagoak izan daitezen antolatzen garen gaztea gara finean. Pertsona askerik gabe ez dago herri librerik, eta horregaitik
burujabetzan sakondu behar dugu, gure bizitzen jabe izateko eta bizitza duinak bizial izateko. Burujabetzan sakondu behar dugu, norabidez aldatu behar dugulako, norabidez aldatzeko eskubidea daukagulako eta hori erabakitzeko bidea hartu nahi dugulako. Krisiak zirt edo zart egiteko garaiak izaten dira. Aurreko ereduetan sakondu, ala bide berriak urratzeko garaiak. Orain hartuko diren erabaki horiek gure etorkizuna baldintzatuko dute. Eta egoerari erantzuteko modu asko ditugu. Bizi dugun krisia globala bada ere, krisi hori kudeatzeko 11 modu daude. Nazioarteari begiratzea besterik ez dugu. Eta guk, geure errealitateari hoberen egokituko zaizkion erantzunak bilatu behar ditugu. Tokian tokiko erabaki burujabeak behar ditugu. Krisiak eragindako urgentziei aurre egiteko eta aurretik ere bagenituen erronkei erantzuteko. Pentsioak, kultura, hezkuntza, lan harremanak, zaintza. Hemen erabaki behar ditugu, bai eta hizkuntza politika ere. Hizkuntza politika mugarik gabe eraikitzeko premia dugu. Ez dugu behar estatuek esaterik zein neurri den legezko eta zein neurri den legez kanpoko. Ez dugu behar egiturazko oztopo gehiagorik. Burujabetza behar dugu euskaraz bizitzeko oztopoetako batzuk behintzat gainditzeko. Euskarak estatus politiko berri bat behar du eta horretarako hizkuntza politika erabakitzeko burujabe izan behar du gure komunitateak. Pentsioak, kultura, hezkuntza, lan harremanak edo zaintza, hemen erabaki behar ditugu. Lan harreman eta babes sozialaren eredua erabakitzeko eskumen osoa behar dugu. Ezin dugu Madrid edo Parisen gertatzen eta erabakitzen denaren ikusle izaten jarraitu. Funtsezkoa dena ezin dugu beste batzuen eskutan utzi. Funtsezkoa dena gure esku behar dugu, guk erabaki behar dugu. Necesitamos poder decidir aquí el modo de relaciones laborales y protección social. No podemos seguir siendo meros espectadores de lo que deciden en Madrid o en París. Hemen erabaki nahi dugu, baina ez edo nola, herritarrok izan behar gara protagonista. Lan harremanak demokratizatzeko unea da. Langileon hitza kontuan hartzeko momentua da eta elkarrizketa guneak sortu behar ditugu, eztabaida marko errealak. Herritarron artean gero eta adostasun zabalagoa dago zerbitzu publikoak indartu behar ditugula. Txaloak bai, baina are gehiago neurri errealak behar ditugu. Baina ez dugu ikusten krisiari aurre egiteko inbertsio bereziak osasungintza publikoan bukatuko dutenik. Nora joango dira adibidez Europako funtsak? Herritarrok erabaki nahi dugu zertarako bideratuko ditugun guk ordaindutako diruarekin jasotako diru laguntzak. Birusaren kutsatzeak saihesteko, herritarroi erantzukizunez jokatzeko eskatu digute. Eta dei horrekin bat, bagatoz ere, erantzukizunarekin batera erabakimena ere aitortu behar zaigula uste dugu. Creemos que la responsabilidad que se ha pedido a la ciudadanía para evitar los contagios de este virus debe ir acompañada también de un reconocimiento de nuestra capacidad de decidir. Iruditzen zaigu, egoeraren larritasuna aintzat hartuz, gure erakunde publikoek akordio politiko zabalagoak bilatu beharko lituzketela. Eta alor ezberdinetako eragileekin lankidetza estuagoa sustatu beharko luketela. Alor publikoa indartzeko neurriak eta inbertsioak adostu egin behar dira. Eskoletan egin beharrekoa hezkuntza komunitatearen eskutik egin behar da noski.
Bizi dugun egoerak gobernantza eredu demokratikoago baten premia azaleratu ditu. Eta behar hori ez da soilik gurea. Mundu mailako auzia da. Baina Euskal Herrian erantzun eta eredu propio bat eraikitzeko gai izan beharko genuke. Atzera ez egiteko modu bakarra aurrera egitea da. Mundu osoan ikusten ari garen atzeraka demokratikoei herritarrok ahalduta bat eginda eta demokrazian sakonduz erantzun behar diegu. Demokrazia eta eskubide individual eta kolektiboak mugatu nahi dituztenei, guk herritarren indarrarekin egin behar diegu aurre. Komunitate batek bere burua gobernatu nahi duenean, bere borondatea da muga bakarra, eta erabakitzeko gaitasuna izan behar du. Erabakitzen duen herria baita gatazkak kudeatzeko eta bakia eta bizikidetza bermatzeko gakoa. Gure lurraldearen estatus politikoa eta beste lurraldeekiko harremanak menpekatasunik gabe eta askatasunez erabakitzeko aukera izan nahi dugu. Errealitate ezberdinak bizi ditugun arren, burujabetzan sakontzeko borondatea partekatzen dugulako. Gure herriak erabakitzeko eskubidea du, eta eskubide hori oztopatu dizagukete, bai, baina ezin digute kendu. Eta berandu baino lehen, baliatu egingo dugu. Nazioartera begiratzen badugu, beste herri batzuk ere, erabakitzeko bidea egiten ari dira. Eskozian, Brexit gogorraren aukera eta osasun krisiaren kudeaketak eragindako desadostasunak tarteko, independentzia erreferenduma egiteko borondatea hasi besterik ez da egin. Erresuma Batuak zaila izango du Eskoziari 2014ean aitortutako erabakitzeko eskubidea luzaroan ukatzea. Eskoziarrek berriz ere erabakiko dute. Ez dugu zalantzarik. I was a grassroots activist in Scotland's 2014 referendum. That was a fantastic democratic experience where 85% of the country's population got involved. Now we now have support for a second referendum in Scotland and for independence, which is fantastic. But the important part is the democracy. In the Basque Country, you have the right to choose. Eta Brexitaren testu inguruan ere, eskoziarrak bakarrik ez, Erresuma Batuko gainerako herriak ere erabakitzeko borondatea erakusten ari dira. Ipar Irlandan Sinn Féinek hauteskundeak irabazita 3 urteko epean erreferendum bat egiteko asmoa adierazi dute. Eta Galesen ere, erreferendumaren aldeko mugimendua indarra hartzen ari da. Kaledonia Berrian, Frantziako estatuarekin adostuta urriaren 4ean bigarren erreferendum bat ospatuko dute. Eta hirugarren baterako aukera ere izango dute 2 urtetan. Hala ere, ezin ditugu ahaztu estatuko gainerako herriak. Korsikak, Britainiak, Okzitaniak, Kataluniak zein Euskal Herriak erabakitzeko eskubide bera dute. Eta ezin zaie ukatu. Eta zer esan Espainiako estatuaz. 78ko eredua agortuta dago. Eta estatuko herrion arteko aliantzak indartzen ari dira maila politiko eta sindikalean. Baita gizarte eragion artean ere. Katalanarekin zein galiziarrekin elkartasunetik elkarlanerako jauzia ematen ari gara. El modelo del 78 está agotado y se están reforzando las alianzas entre los pueblos del Estado a nivel político y sindical, así como entre los agentes sociales. Estamos dando el salto de la solidaridad a la colaboración. Amigos y amigas de Euskal Herria, desde donde siempre hemos recibido cariño, solidaridad, fraternidad y más en estos últimos 3 años que han sido tan duros, que están siendo tan duros en Cataluña con esta represión, violencia del Estado contra todo el soberanismo e independentismo, también contra Òmnium Cultural, contra nuestro presidente Jordi Cuixart, que como sabéis hace ya más de 3 años que está injustamente encarcelado. Él, el resto de presos políticos, de exiliados, las casi 3.000 personas que han sufrido directamente la represión del Estado, lo han hecho, han sufrido simplemente por defender el derecho a decidir. Y pese a ello, pese a esta represión del Estado, nos decimos que vale la pena
porque en cualquier sociedad democrática, decidir colectivamente, democráticamente, el futuro siempre vale la pena. Por eso ahora es el momento también que este movimiento popular para defender el derecho a decidir en Euskal Herria se extienda en todos los pueblos, en todas las ciudades de vuestro país. Es el momento de recoger tantas firmas como sea posible a favor del derecho a decidir, porque sí, Euskal Herria, como los países catalanes, como todos los pueblos libres del mundo, tienen derecho a decidir, derecho a la autodeterminación, porque es así como se decide colectivamente un futuro democrático y libertad. Amigos y amigas de Gure Esku Dago, adelante con esta iniciativa de recoger, de extender este derecho a decidir en todos los pueblos de Euskal Herria. Muchísimas felicidades. Altxa. Egunon, companyes i companys de Gure Esku. Des de l'Assemblea Nacional Catalana és un plaer adreçar-vos unes paraules en aquest acte altxa d'impuls a la recollida de signatures per un referèndum a Euskal Herria. Els referèndums d'autodeterminació han esdevingut la millor eina per exercir el dret a autodeterminació, per decidir col·lectivament el futur dels pobles. I el poble de Catalunya va utilitzar aquesta eina, el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre l'any 2017, contra tot un estat que s'hi va oposar, defensant amb coratge les urnes, defensant amb coratge el dret d'autodeterminació. Nosaltres tenim una obligació, tenim un mandat, que és aconseguir que allò que van votar els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya l'1 d'octubre acabi fent-se realitat, una república catalana independent dels drets i de les llibertats per a tothom. En aquest camí a l'autodeterminació, comptem amb la solidaritat i la germanor d'altres pobles de la península Ibèrica, com el vostre, com el poble basc, i estarem al vostre costat en el camí que decidiu emprendre. Per tant, ànims amb aquesta recollida de signatures i en posar el dret d'autodeterminació al centre. Gora Euskal Herria Esketuta i visca Catalunya lliure. Erabakitzeko bidean dauden herrien mapan kokatu behar dugu Euskal Herria. Ez dugu beste herrien erabakitzeko prozesuen ikusle hutsak izan nahi. Europatik olatu demokratiko berri badator. Eta olatu hori hartzeko prest egon nahi badugu gaurdanik hasi behar dugu igerian. Urte luzetan erakutsi dugu gure etorkizuna erabakitzeko borondatea. Eta orain indarrak batu eta bide hori determinazioz egiteko unea da. Horretan ari gara. Hamaika gara ekimena hori bera da. Alorranizetako eragile eta herritarrok bat egiten ari gara. Aurretik dugun bidea elkarrekin egiteko borondate eta konpromisoarekin. Euskal diaspora ere bide lagun dugu. Si decimos Euskal Herria, la diáspora es una parte fundamental de este proceso democrático, de crear el contenido de un futuro mejor, uno más justo y habitable, donde podamos reorganizar los cuidados y abrazar las diversidades. Apoyemos masivamente con nuestras firmas, seamos protagonistas, transitemos este camino en conjunto, el Carrequín. Suma tu fuerza, participa, decidí, hagamos realidad la consigna de que somos multitud, hamaika gara. Krisiek, aukerak zor ditzaketela, maiz entzuten dugu. Baina egon badago ere, pentsatzen duenik aukerarik ez dagoena. Bai, egia da eta badakigu, belaino artean gabiltzala. Badakigu oso zaila dala bizi dugun egoeran etorkizunari begirada baikor batekin begiratzea. Baina orain, inoiz baino gehiago herritarron indarrean sinistu beharra daukagu. Izan ere, krisiek ez dituzte aukerak sortzen, aukerak guk herritarrok sortzen ditugu. Eta kasu honetan, guk sortuko ditugu. Ez dugu inoiz, erabakitzeko eskubidea modu eraginkorrean legeztatzeko aukera izan, gaur egun baino gertuago. Baina aldi berean, ez gaude hori baino gutxiago onartzeko prest. Erabakitzeko eskubidea modu eraginkorrean legeztatuko duen legegintzaldia izan behar da hau, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gizartean, erabakitzearen alde dagoen adostasun zabala, lege bilakatzea, tokatzen zaie alderdi politikoei, eta aukera historikoa ugaltzea, akats larria litzateke. A los partidos políticos les corresponde ofrecer
un marco legal al amplio consenso que existe en la sociedad vasca a favor del derecho a decidir. Perder esta oportunidad histórica sería un gravísimo error. Nunca hemos estado más cerca que ahora de poder legalizar el derecho a decidir de manera efectiva. Y también no estamos dispuestos a renunciar y aceptar menos que eso. Uste dugu oraino iritsi bagara, gure esku zegoen guztia egin dugulako iritsi garela. Tartean, erakunde publikoi eskua luzatuz, eta aurrerantzean ere, berdin jarraituko dugu. Eta gure bidean aurrera egiteko determinazio osoz. Gure bideak oinarri zabala behar du, babes masiboa behar du. Erreferendumaren aldeko sinadura bilketa, abian jarri gendun, herritarron gehiengoak erabakitzea eskubidea, erabakitzearen aldeko eskubide hori gauzatu nahi duela ikustarazteko. Eta gehiengo hori burujabetzako prozesuan implikatzeko. Sinadura bilketa, masibo bilakatzen badugu, herri honetan erreferenduma sortzeko aukera sortuko dugu, olatua hartuko dugu. Herritarron babes masiboa batzen badugu, herri honetan erreferenduma egingo da, eta erreferenduma egingo dugu. Si sumamos a través de esta recogida de firmas el apoyo masivo de la ciudadanía de este país decidirá en referéndum. Ez dira garai errezak, ekintza kolektiboentzat. Ez. Baina orain, inoiz baino gehiago, bat egiteko unea da. Elkar zaindu eta elkarrekin ekiteko garaia da. Aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia da. Duplak eta Itziar Ituñok, abestu moduan, beldur zarela badakit, normala, hainbeste movidakin. Izan, paziente, ez euki presaik, txipa aldatzen gabiltza, hartu gure trainera, bandera eskuan dagota, hegoaldetik iparraldera, mendimagaletik kostaldera, eskuak hartuta, hamaika gara. Hamaika gara, buru jabetzako bide hau egiteko prez garenok. Eta denok gara beharrezko. Beraz, altxa, sinatu, eta egin dezagun guztiok elkarrekin buru jabetzako prozesua. Hamaika gara.